adopzio munduan familien sortu itzazketen kezkako beharrako laguntzeko asmoz sortu da elkarte bada. Adoptatuentzat eta familientzat elkargune eta topagune bat bereen kezkak, egoerak, elkarbanatzeko, aisialdiune eta goxatzeko. Gure helburuak haurren eskubideen gutun unibertsalaria txikituta, beraiek famili gune baten azteko dakaten eskubideen kolaboratzea da. Non beraien behar afektibo bai fisikoak beteak izango diren. Nire kasuan adibidez oso txikitatik adoptatu ziaten. Inoiz ez eukidez. Ez sentitu zerbait desberdina neukala. Bueno, bai, familiarizua bai, baina ez diate tratatu desberdin adoptatua izateagatik. Foru Aldundiarekin hitzarmen badaka. Eta bertan Adobide programaren barne, programa desberdinak garatzen ditugu urtean zehar. Teraplei tailerra dazkagu, nun familien elkartze sentimendua indartzen dan joku bitartez. Gero baita ere resilientzi tailerra dazkagu, adoptatu kondizioak sortu itzazken barne tentsioak edo askatzen laguntzeko. Atentzio zen psikologiko, zen pedagogiko zerbitzuak dazkagu, zineforum zerbitzu badakagu, liburutegi zerbitzua. Nire amak hitzaldiak zituenean, ludoketeka batzuk zeuden eta hor geratzen nintzen beste aurrekin jolasten. Eta irteerak ere daude gazteentzako, positiboa izan da, zeren elkartzen zea beste umeekin zure egoera berdinean egon diren edo pasa duten jendekin harremanetan jartzen zea eta konpartitzen dituzu esperientziak. Guretzako garrantzitsuena gaztea da, umea da. Zebera da adoptatu izateko eskubidea duena. Azkenean adopzioa umearen babes neurri bat da.